Nafarroak 53 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, Barainenen erregistratu dira 6 positibo. Nafarroak eta estatuak trafiko eta bide segurtasuneko eskumena itxiko dute abenduaren 1. Nafarroko gobernuak Volkswagenerekin lankidetza indartu du Landabengo lantegiaren elektrifikazioa bultzatzeko. Nafarroko Zahar Egoitzen lehenbiziko hitzarmen sektorialaren aldeko elkartaratzea eginda Iruñan. Oinako deietan programak bigarren edizio itxi du eta ia 1500 lagun bildu dira 12 kokagune berexitan. Iruñeko udalak San Ignacio etorbideko espaloiak egokitzeko obren bigarren fasea abiatu du. Larunbat hontarako 72. txistularien alardean oraingo batailaren 5. menderruinari buruzko izanen da eta 30 bat musikari bilduko dira Gazteluko plazako agertokian. Mai Xabel filmaren emanaldiak kartzelan birgizarteratzeari eta justizia leheneratzaileari buruzko zine zikloren ekitaldi nagusia. Nafarroko gobernuak 3 proiekzio antolatu ditu filmotekan, Itziar Bollain eta Mai Xabel Lasaren presentziarekin. Nafarroko Foru Gobernuak emandako behin-behineko datuen arabera, 53 positibo atzeman dira Nafarroan azken ordutan. Aintzineko egunean baino 17 kasu gutxigo dira, duela astebeteko datuekin alderatuz are handiagoa da tartea 139 izan baitziren eta duela 14 eguneko datua ere urrun xamar. 94. Barainenen izan dira positibo gehien azken egunean, 6 hain zuzen ere, Mendabian eta Iruñako Arrotxape auzoan bestalde 4 kasu agertu dira. Nafarroak eta estatuak heldu den abenduaren 1 itxiko dute foru komunitateren trafiko eta bide segurtasuneko eskumena. Egun horretan, gauzatuko da eskualdatzea akordioa eskumenen batzordearen bileran. Hala erabaki du Txibite lehendakariak eta Isabel Rodríguez lurralde politikako ministroak, ministerioaren egoitzan izandako bileran, non ministre izendatu berria izan ondorengo lehen topaketa izan duten. Bilera atzo arratsaldean egin dute Madrilen ministerioaren egoitzan eta bertan izan dira, bestea beste Javier Remírez lehen lehendakari ordea, lehendakaritza berdintasun funtzio publiko eta barne kontseilaria, Amparo López, barneko zuzendari nagusia, Lurralde politikako eta funtzio publikoko ministeriotik berriz Alfredo González, lurralde politikako estatu idazkaria eta Miriam Álvarez, lurralde koordinazioko idazkari nagusia izan dira bestea beste. Horrela abenduaren 1 Nafarroaren eta estatuaren arteko batzorde mistoa bilduko da trafikoaren eta bide segurtasunaren eskuduntza sinatzeko. Nafarroko lehendakariak azpimarratu duenez, lankidetza giroa erabatekoa da eta trafikoa transferitzeko aurreikusita genuen egutegia berretsi dugu. Abenduaren 1 data gorde dugu agendan trafiko transferentziaren akordioa gauzatzeko. Trukatzen ari diren lan teknikoek aurrera jarraitzen dute eta helduden astean Nafarroak erantzun bat helaraziko dio estatuak bidalitako dokumentazio teknikoari. Txibite lehendakariak adierazi duenez, Nafarroko gobernuak Nafarroko poliziei buruzko foru legean aurreikusitako pasabidea aktibatzeko erabaki hartu du. Guardia Zibilaren trafiko elkarteko kideak Nafarroko foruzaingoan sartzea ahalbidetuko duena. Maria Txibite Nafarroko lehendakaria Markus Haut Nafarroko Volkswageneko presidentea eta zuzendari nagusiarekin elkartu da atzo goizean bi erakunden arteko lankidetzarekin jarrai dezaten. Landabengo lantegiaren elektrifikazioa lortzeko, ibilgailu elektriko eta konektatua berreskuratzeko eta eraldatzeko, proiektu estrategikoaren barruan. Bernardo Ziriza, Elma Sainz eta Mikel Irujo kontseilariek ere hartu dute parte bileran. Nafarroko Zahar Egoitzen lehenbiziko hitzarmen sektorialaren aldeko elkartaratzea eginda Iruñan. ELA, UGT, LAB eta Comisiones Obreras sindikatuek helburu argi batekin elkartu dira. Foru komunitatean zehar 70 zentro baino gehiagotan banatutako 4.500 langile baino gehiagok uste dute ezinbestekoa dela berehala beraien hitzarmen kolektiboaren negoziazioari bultzada bat ematea, lan baldintzak eta zerbitzuaren kalitatea ahalik eta azkarren hobetzeko.
Oinako deietan programaren bigarren edizioan 1480 lagunek parte hartu dute edukiera osoa bete arte eta Nafarroko ikuskizun eszenikoez gozatu ahal izan dute abuztuko asteburuetan foru komunitateko 12 kokagune berezitan. Honako hauek izan dira programak bizitatu dituen lekuak: Beintza Labaien, Tiebasko gaztelua, Kanonigoen pasealekua Orreagan, Espartza Zaraitzu, Itzalle Santa Maria del Campo ermita Nabaskozen, Berbintzanan Arga ibaiaren ertzean, Ledeako Erromatar Bila, Iratzeko monasterioa, Ablitasko gaztelua, Fiteroko monasterioa eta Olletako Haize Errota. Bestalde, konpainia parte hartzaile Nafarrak honako hauek izan dira: Producciones de Mode Produkzioak, Porrutata, Ezporru Ezpatata Antzerkia, Amildegi Producciones, Paz no está entre nosotros Antzerkia, La Cuerda Teatro, Foto de Señoritas Antzerkia, el colectivo Humo, Variaciones Hansel Antzerkia, De Improviso, Parada Improvisada Antzerkia, Zirika Circus, Hemendikara Zirkoa, Amiko Teatro, Amiko und Beach Antzerkia, Lead Silhouette, Bonus Track Danza, Dinamo Danza, Orígenes, Danza La Nave Producciones, El Crimen fue en Granada Antzerkia, Danzai, Redes Danza, Cia Mago o de Imagoa, Aparición, un espectáculo fantasmagórico, Magia, Yarleku Teatro, a la casa más pequeña Antzerkia, La Banda Teatro Zirkoa, Quimera Zirkoa, Trocolo Teatro, Chusanchus Antzerkia, Atticus Teatro, Romeo enmascarillado Antzerkia, Te Diferencia, Of Elia, la clásica comedia Antzerkia, La Teatrería, Palabra de Mujer Antzerkia, Conmoción, Compañía de Danza, Tempus in Templo Danza y Luna Producciones, Pirados en la Isla del Tesoro Antzerkia, Cactus Antzerkia, Norazoaz Calamity Antzerkia. Oinako deietan Baluarte Fundazioak eta Nafarroko Gobernuak Nafarroko arte eszenikoen elkartekin eta jarduerak egingo diren tokiko erakundekin elkarlanean bultzatutako programa da. Iruñeko udalak aste honetan abiatu du San Ignacio etorbideko espaloiak egokitzeko obren bigarren fasea zenbaki bakoitien aldean. Obrak udalak hiriko auzo guztietako bide publikoa hobetzeko egiten duen etengabeko lanaren barruan sartzen dira eta honako hauek dira: zoladura berritzea eta euri uren bilketa optimizatzea. Bigarren fase honen aurrekontua 30.000 eurokoa da eta obrak Herri Berri SL enpresak eginen ditu. Obrak egiteko epea 5 astekoa da. Apirilean jada obrak egin ziren zenbaki bikoitien aldean, malde ezberdinak homogeneizatzeko, ertz erretenak eta euri uren bilketa hobetzeko eta baldosen diseinuak bateratzeko. Bigarren fase honetan Nafarroko Gorteen kalearen eta Orreaga etorbideren artean jardunen dira. Nafarroko Gorteen kalearen eta San Ignacio etorbidearen beraren arteko tartea salbu egun obretan baitago. Gaur egun bertako espaloiak, zintarriak eta ertz erretenak hondatuta daude, denboraren poderioz eta berrikuntza sakon bat behar dute, naiz eta ohiko mantentze lanak egin izan diren. Aurreikusita dago eraikinetako euri-urak biltzeko lerro berri bat instalatzea. Ura espaloi azpian barna ertz erretenara isurtzen baitute, bai eta malda jarraia duen eta ertz erreten hori egokitzea erraistuko duen zintarria birjartzea ere. Euri-urak estoldetara bideratu eta galtzadako zoladuran iragazketak ekiditeko. Halaber, hiriaren ohiko kargak eusteko laguntza zolata batekin zola berrituko da eta baldosa hidraulikoa instalatuko dira. Aurretik zeudenen berdinak euri ari duenean irrista ezintasuna maila handitzeko. Lan horiek gauzatzeak eragin partziala izanen du eremu hortako autobus geralekuan, bai eta oinezkoen joan etorrietan ere. Horretarako hainbat pasabide gaituko dira, atarietara, lokaletara eta hiri garraioko geralekuetara irisgarritasuna bermatzeko. Espaloiak egokitzean kontuan hartuko dira herritarren segurtasunerako alorraren jarraibideak, tarte horretan etorkizunean jar daitezken geralekuetarako beharrezko arguneak instalatzeko orduan. San Ignacio etorbideko espaloien berritze eta egokitze bigarren fase honekin bide horretako esku hartzeak bukatuko dira. Sarasate pasealekutik hurbilen dauden etxebizitza irlak salbu zeinak gune horretarako onartutako berrurbanizazioaren zain bai daude.
Txistua, dantza, historia eta ikus-entzunezko proiekzioak batuko dira 62. txistularien alardean, zeinak edizio honetan gogora ekarriko baitu Noaingo batailan Nafarroko armadaren porrotaren 5. urteurrena. 1521 kontzertua diziplina askotariko ikuskizuna da, eta Gazteluko plazan 30 bat musikari hoietako 19 txistulariak elkartuko ditu, eta 6 konpositorek alarde horrendako berariaz konposatutako 7 kanta joko dituzte. Aurten berriz ere Iruñeko udalak eta Euskal Herriko txistulari elkarteak Nafarroko antolatuak txistularien alardea 10etan hasiko da eta sarrera libre izanen du edukiera bete arte. Txistua da etengabeko protagonista ikuskizun osoan eta agertoki beste instrumentu batzuekin partekatzen du, hala nola txirula, trompeta, trompa, pianoa eta arparekin. Lortu dezaken benetako kalitate maila konplexuri gabe erakutsita. Beste edizio batez alardeak ekitaldi bat ekoiztu du txistuaren inguruan, instrumentu tradizional horren maila eta aukerak erakusteko. Jorge Urdanoz kultura eta berdintasun zinegotzia, Aitor Urkiz alardearen musika zuzendaria eta Arkaiz Ibarra, Alfonso Iturria eta Patxi Rodríguez txistulariak prentsaurrekoan aurkeztu dute emanaldia. Zeina 2. urtez jarraian irailean eginen baita, bere ohiko agertoki historikoa San Ferminak bertan bera geratu direlako. Gazteluko plaza izanen da kokapen berria, iaz Ziudadelan egin ondoren beharrezko prebentzio eta segurtasun neurriak ere bermatuta. 1521 kontzertua formatu elebidunen gaztelania euskara aurkeztuko da eta 75 minutu iraunen du, gutxi gora bera. Kontzertuak 7 pieza ditu, Inigo Kasali, Koldo Azkona, Ane Perez de Azpeitia, Jokin Zabaltza, Joakin Lekunberri eta Eneko Azparrenek egindakoak eta hainbat ikus-entzunezkoaren proiektuarekin batera interpretatuko dituzte. Konpositorek txistua aukeratu dute beren sorkuntzak adierazteko bide gisa, etengabe bilatzen eta evoluzionatzen ari diren sormeneko ezaugarri teknikoak ezagututa. Iruñako espetxean Maixabel izeneko Itziar Bollainen filma proiektatuko da. Nafarroko gobernuak irailerako antolatu duen birgizarteratzeari eta justizia leheneratzaileari buruzko zinema zikloaren ekitaldi nagusia. Zikloak Proyectando Reinserción Cine y Miradas Alternativas a la Justicia izenburupean 3 proiekzio izango ditu Zineforum formatuan. Hilaren 10an, 17an eta 24an, 7:30 Nafarroko Filmotekan. Saio hauetarako sarrera 3 eurotan edonorentzat zabalik dago lekua bete arte. Maixabel Lasa eta Kildako Juan Mari Jauregiren alargunaren eta Ibon Etxezarreta atentatua gauzatu zuen komandoko kidearen arteko topaketa jasotzen dituen Maixabel filma irailaren 26an igandean eskainiko da 10etan Gartzelako presoi zuzendutako ekitaldi itxian. Filmaren proiektzioaren ondotik mahai ingurua ospatuko da honakoekin. Itziar Bollain filmaren zuzendaria, Maixabel Lasa eta Eduardo Santos, migrazio politiketarako eta justiziako kontseilaria, zeinek Lasa eta Etxezarretaren arteko bitartekari baten moduan parte hartuko duen. Justiziako zuzendaritza nagusiak zigor beterazpeneko eta justizia leheneratzailearen zerbitzuaren bitartez antolatutako zinema zikloak emakume presoen egoeraren inguruan hausnartzea du xede. Askatasuna mugatzen ez duten neurriek sortzen dituzte gizarte onurak edo Maixabel Lasa eta Ibon Etxezarreta protagonista izan dituen gisako prozesu leheneratzaileak azalduz. Zinema ziklo honen aurkezpena Nafarroko Filmotekan izan da, asteartean eta bertan izan dira Rafael Saiz de Rozas, justiziako zuzendari nagusia Jorge Ollero zigor berearazpeneko eta justizia leheneratzailearen zerbitzuko zuzendaria eta Elena Lacosta zigor betearazpeneko ataleko zuzendaria. Filmotekan eskainiko diren filme guztiak eta ondorengo mahai inguruak 7:30 hasiko dira aurkezpenean eta eztabaidetan justizia leheneratzailean zein zigor berearazpenean esperientzia duten profesionalek hartuko dute parte.